elebiduna izaitea bidaiatzeko gai bat da. Bizki maite dut bidaiatzea eta jende berriak ezagutzea. Elebitasuna lortuz, barneko gimnastika bat nunbait garatzen da burian, eta hor beste hizkuntzen barneratzea erresten da. Elebidun izatea sekulan ez da helbarritasun bat izan, ez da oztopo bat izan. Eskola ikasteak ere idekidura handitzen du, eta norberaren aberastasuna eta tolerantzia garatzeko bezika proposada ere bai. Zunbat eta hizkuntza abo jakin, aizago date beste hizkuntzen ikastia, eta pentsatzen dut, bumunian egiten dit lan horrek, geho beste gaizetakoe eragiten dira, beraz. Ene ustez, alde positiboak baizik ez dutu. Elebiduna izaitia, da biztan dena ez bakri kultura baten alde izaitia, baina kultura hainitzekoa izaitia, kulturek elgar aberasten dute. Ça nous permet d'ouvrir les horizons et de faciliter les passages aux concepts, etc. Donc je trouve ça hyper intéressant de rester dans cette optique-là pour tout le reste de la scolarité. C'est comme de l'or le basque en fait. Ouais. Puis je vous conseille de le continuer parce que c'est une super langue. Je vais dans le chat. Sartzen girari kolegioan, dugu maila bat euskara, ongi da, ala ere, euskara. Ateratzen girarik hirugarrenean, dugu maila askion bat. Eskolatik kanpo euskara, frantsesa, ederki mintzatzen da, bi hizkuntzak ongi ikasi ditu, eta beraz oso interesgarria da lorpen horri jarraipena ematea. Kolegioan frantsesa ez du inoiz galduko. Seigarrenean arribatzen dirarik, baute oino aur aspektu bat eta beraz formulazioan eta hitz egiteko maneran gabezia handiak badituzte oraindik. Baitez badakoa da, segidezaten kolegioan, alde batetik untsa finkatzeko lehen mailan ikasi dutena, eta ere segidezan adinaren arabera, zabalduz ikasiko duen hiztegia, hobetuz erabilpena, ahozkoa, ohartuak gira, hasten badira seigarrenean, gehienetan segitzen dute hirugarren arte. Eta hor eganezake, kasik salbatia dela. Aller au collège en euskara, c'est confirmer des bases qu'on a au primaire et consolider cet apprentissage pour toute la vie. C'est important pour qu'elle ait le choix. C'est-à-dire, peut-être faire des études de l'autre côté aussi. De se garder le choix de pouvoir faire des études ou de travailler partout. Autonomia handi bat badute. Eta autonomia azkar horrek laguntzen ditu kolegioko. Frantsesan iraitarekin egiten dut, frantsesez mintzatzen delako, eta gero aski automoak gira euskaraz egiteko gauzak. Nik ez dutarik bortxaz lortzen, mezuz bidaltzen aldut nire erakasle bati galdetzeko gauza bat. Bidaltzen aldituko kalderak edo erakaslea ditutak balin badituko. Metodologia egiten baita horren bat astero, hor ikasten dute aurrek antolakuntza. Izan daiteke erakasleak buruz buru laguntza gehiago emanik beraz ikasle hori. Ikasle bakoitzak duen mailaren arabera aldatzen alda eta inahala ikasle bakoitzaren izaitetik hurbil izaiten entxatzen gira. Gure helburua azkenean ez da etxerat itzultzean behartuak izaita lan egitea horien burasoekin, baizik eta ukaiteagakoak eta ahalak lan egiteko autonomimoki eta bakarrik, eta azkenean ikasle bat ongi ikasten duena edo ikasle bat aurrera doana da ikasle bat badakiena bakarrik lan egiten, eta ez beti guraso edo heldu baten laguntzarekin ondoan. Kolegioa eta gero zorgina nahi dut egin. Be horren askuntza bat egin, baina ez dakit nola eta... Arkeologoa izanen naiz. Argina.
dans chaque lycée de secteur quasiment, ici c'est le cas au lycée de Navarre, mais sur la côte c'est pareil, il y a des sections bilingues qui existent et qui vont jusqu'au bac et qui permettent encore de consolider un peu plus et d'avoir vraiment une maîtrise plus accomplie de cette langue et après avec toutes les portes que ça peut ouvrir quoi, sur l'emploi, sur les poursuites d'études, et puis sur l'ouverture culturelle, sur l'envie de s'intégrer encore un peu plus. Initzeko eskertzen dute euskara jakitea haien lanean eta eguneroko bizian ere baliatzen dute eta gehigarri bat da zinez lan bat bilatzean euskara jakitea. Ni musikaria naiz eta kantu egilea naiz, beraz sinpleki erabiltzen dut jadanik euskara nire egunerokotasunean nire kantak idazteko, kanten hitzak idazteko, eta gero egunerokotasunean ere taldearen bizitzan, bereziki kontzertuetara joaten girenean eta hori. Nire tresna da sozialki erabiltzen dudalako euskara, baina batez ere sortzeko momentuan erabiltzen dudalako hizkuntza baita. Noski bada bizitza profesional bat, zenta gure artean baliatzen dugu, erizainekin baliatzen dugu, eta pentsatzen dut beden denbora erdiz egun guziz eskora zaigela, hemengo jendeekin. Argi dena da badela lana euskarari esker, eta badela eskaera, eta bada zer egin euskararekin, bada lana. Niretako xantza bat da. Hizkuntza polita da. Nire ustez euskara da tokiko realitatea ere bai. Leku berean ere bizitzen banintz, handitu baniz, euskara praktikatu gabe, nire ustez beste bizi bat izanen nuke eta ezagutzen dudan mundua ez izateke berdina. Ikasle horiek ongi prestatuak dira Euskal Herriko kontestu eleaniztunetan ederki funtzionatzeko. Bi pertsonak bakitelarik euskara, ez bagira ezagutzen ere, konfiantza bat sortzen da bien artean. Guk euskara erabiltzen dugu egunero, gure lanean. Goxo da horrek ilan euskaraz mintzatzea, lotura bat egiten da eta zinez aurra senditzen dugu goxoan dela eta konfiantza hartzen horat. Nik baliatzen dit ene lagunekin, mena ebai hanitz hartzaintza harrekin eta hek beiteiki jakasten ofizioan ula den. Konsumituko dute euskal kultura, bertso saioetara joango dira. Frantsesezko kultur mundu hori guztia ere kontsumituko dute eta gozatuko dute. Eta ziurrenik gero eta gehiago ingelesezkoa, agian gaztelaniazkoa ere bai. Aipatzen dizugu naturan biohanistasuna, ene ustez hizkuntzen biohanistasuna behenikoa duzu eta bardin hizkuntzak behar dizugu babestu. Pena bat da munduaren ikuspundu bat ola galtzea hizkuntza bat galduz. Biziki agarroa da eta behar dugu gehiago mintzatu. Segitzen badugu euskaraz mintzatzen, ni ustez ez da desagertuko. Nik sinesten dut handia izatean, heldua izatean, oina euskara hor izango dela gurekin.